Mikel da Noragaz, Anaxarrebak, Ondarrutarrak, eta bueno, hemen gaz Etxebarriko partin. Guk hemen osabarou amengu, eta oindala 4-5 urte hau basu hau gaixotu zanin, eta botateko erabaki hartu zanin etxin, zaz komunament testigu, zeuek arduratu baso horren gestinoiaz, eta hor gabiz, bizon arte, baso honen leizlandatu birdan, zelan garbitzu birdan, eta basun arduriaz. Urdu asko pasadu hemen, eta bueno, zelan familixaku segien behakon, hemen segiten dugu guk, honei segi etxen eta aldala aurre etxen. Aldanik eta hobetuen eta aldanik eta hobetuen gestionata. Bueno, hau da orduen zeuen osabean basoa, ez? Da zuek kudatzen duzuena gaur egun? Bai, hau da, 4 hektarea eta erdi diz, zati hau 4 hektarea eta hemen beste zatitxo bat, hektarea erdiko beste zatitxo bat. Hemen gaz kalamu da hor goizan, kalamu azpixan, eta hor behian Etxebarri. Etxebarri dakau hor. Hau indala 2020-2021 bat inguru insigniz pinu eguan hemen, 25 urteko insigniz pinu ondo etorrena, baina bueno, gaixu sartuakon eta dana zikatu zen. Maritimo sartu zen duen, ez da? Maritimo sartu zen, bai. Hor osaba zeuk gendun geure gora berak, berak ezin barneratu hori insigniz pinu ondo etorrena, azelako pinu guala ez dakize, ez da beste 5-10 urtela gaizkeo pinu hori, baina gaixu sartu teukan eta kosta askun berako menziuti joteko momentu zanela eta beste fase barri bate hasi bizanela. Geure hartin bedu da asko ekien uzen, ez? Ze noa jungo ginean eta ze sartuko genuen, geupe asko berbatxen genuen horreatxik eta bueno, azkanin Maritimo gaitxik aukeratu zen duen, eta bueno. Orduan sasoin eta 4 urte sekuoi, kriptomeria... Gehien bat horretik inguruan landatzen ari zenak, eta bueno, gaur egun gehien nahi maritimo izan daiteke, baina inguruan ikusten diez beste landaketa batzuk, sekoienako, kriptomeriana... Horre oso ondo torren, bizkatarintxua sartutako, baina bueno, maritimo... Estratzu garkazixo sartu behan, eta... Orduan oindala hori izan zen 2021 bat. Sasoi hortan osabak ez asko, bueno, horren basu horren gestinoi zeuek arduratu, zeuek arduratu niri geinte daz, eta... Bueno, osake zuek hartu zen duen azkenean hau horrera atarateko arduri eta... Bete behar, bai. Orduan, bueno, Bizkata mundu hortan sartu ginean, Bizkaiko basogintza elkarteko bazkideen ginean, Bizkate laguntza profesionala eukitxeko, eta horren laguntziaz, plan de gestinioi bat gomendatuzkun eitxeko plan de gestinioi horrek markatetzulako basu zelan kudeatu urrengo urtitan noizen bizun garbiketak, noizen bizun inausketak, lan horrek, eta plan de gestinioi inde gero, horrek jarraitzen alegintzen gaz. Horregaitik gero laguntzeta dota oso, ez da? Hori da, bai, eskerrak Bizkaiko foru aldundiko diru laguntzai, ze beste lan, lehen da nekeza eta penosu olako gestinoi bat, orduan horret diru laguntzak espalitxak esango, ondikan be gatxaua. Gero, momentu hortan, gerta askun, hau pizti ikusten duena, hau da, lehen ganora txukun ikusten da pizta hau, baina pizta hau lehen oso estropeata eguan, ezin zan kotxez etorri, eta orduan izan, auzo elkarte bat sortu zen, Maxabarren auzo elkarti, hor baso jabe desberdinak batu ginean, eta batzar pilo bat eta gero, eta orduan foru aldundixan laguntziaz, foru aldundixak diruz lagundu gaitxun, pizta hau fase desberdinetan da 2 urte, eta azkaneoko urtin bebai, azkaneoko fasi, isesko urtin egin zen. Orduan hone, piztik emotetza 200 hektarea basoi emotetza zerbitzu, aksesibilidai, bai, edoze, basu garbitza etorteko, basute bat egongo balitxake, beruk ekameia etorteko, azken baten aksesibilidai, importanti de olako lekutan. Da, kuriosua da, hemen auzolanak egiten dituzu ez da?
Bai, hori... Ateratzeko, mantenimientuan gazteo biherri, zuen arti dituzuz biherrak, ez da? Bai, azaroko askanegoko zapatu dela uste dut, ez, Mikel? Bai, San Andres bueltan etxen da. Zapatu goixin batu, 8-etatik eguerdi buelta arte. Da zen bat pertsona inguru junteta saria? Ba, 3 bat urtin egin, esango neuke aurten datorren egin, uste bizangora laugarrena, eta dozena bat lagun eta bai, 12-15 lagun. Bai, legintzen gaz bizkauka, lehengoera. Goixin bihar bizkatein, de gero bakotxak esos ekarri eta hori eitzen, bai. Da, ze arazo ikusten duzu zuek gaur egun zeuen basoa aurrera ataratzeko ba? Ba, gu hasi ginen da urte, ilusio guztiaz, ez? Ba, pentsa, zerradura peini ingen zen, orduan, basu botaten dan momentun zelan diruz laguntzen dan, zerraduran itxitsurak etxi, ba, zerradura peini ingen zen, zeguk hor lehendik txabola batak hau osabak aztuk eukitxe ban hemen basu garbitzen, edauntzak, animalixi ukan barrun, eta dena itxitxe ukan. Eta orduan esan gendu, aprobetxako zerradurak barrizteko, eta, 3 urte barru, aztuko poliziako, oso animalixi barrure botateko. Zerraduran helburua babesteko, ez da, landaketa babesteko. Hasiera baten, landaket hori da, hasiera baten landari txikisedan lehenengo urtitan babesteko, basurdi, orkatza, beste kanpoko beste animalixak handik, eta gero bizkak landarik behin gora urteten da benin, barrun zoz esartu alizateko. Da, orkatzan presio handia daukazue bertan? Bai. Horregatik ikusten da igual daukazuela landaketa putxu bet... Oso tamaino desberdinetan. Urte desberdinetan landatzen. Bai, urtero gabiz landatzen. Inkluso aurten beste behin sartu biko askana esan dauz, tamaino diferentzia oso handixatak hau, eta urten bentzaet esan dugu askan tramo bat emongotzau, atzan aukera bat emongotzau, eta pixkat urtean da, ze bestelan, zulo askoak hauz orkatzen du bai, 1000 eta 600 landara, erostabe sartu berri izan zin. Bai. Bueno, komentaro, beste baik, jente gaztiai eta ondoren gotzak testigu gemotetzenako lan basuk kudeatzeko, animateko, azken batetan ikusten asko gero mendire jun, mendixan ibili, baina, barrotako bai paisaje txukun bat ikustit bide garbizitatik pasadalixat, eta hori bor... Gaur aurrek usain duen gure basuk, ia geu animaten gazen zaintza, eta etorkizun bateko ondorengoa zehose politxe eta interesanti latea. Bai, Holanda bai.